Kermanen utxegitea. Haupa, Kerman. Haupa, Arkaitz. Jose, eskerrik asko. Ongitorri Urdaibaira, prest? Pira bani biltzeko? Bai, oraintxe, itxo, mezu hau bidali eta kitxo. Ai, ama, orain ere egin dut nik. Mezua Mikel Pablori bidaltzen ari nintzelakoan. Eta uste dut nire nagusiari bidali diodala. Baina, ziur zagoz, nagusiari bialdu otzazula? Bai, ze, agurtu nauzunean despistatu egin naiz, eta nagusiaren zenbakia sakatu dut Mikel Pablorena zelakoan. Bueno, saldu nagusiari segertatu jatzun, da, kitxo? Ez pentsa, nire nagusia ulerkorra zelakoan nengoen, baina baitu, joan den astean, 5 lankide kale gorrian utzi zituen. SMS batu bidaltzearen? Bai, SMS-ak bidaltzagatik. Ez da alain izango. Bai, bere emazteari bidaltzen zizkioten. Ustea adierazteko, besteak beste, era honetako esaldiak botatzen ditugu. Nire nagusia ulerkorra zelakoan nengoen, edota sekulakoa egin dudalakoan nago. Kerman, bentzan nagusia kontino zaitxu deitxu. Bai, baina horrek ez du ezer esan nahi. Da, non egongo te da ontzere nagusia ba? Auskalo, hobean egongo dela suposatzen dut. Eta esnatzen denean nire amaiera suposatuko du honek. Bueno, ez haitxe esain eskorra izan, igual ez da guain txartu hartuko, azkanean. Bueno, ongi da, suposa dezagun... Nagusia ez dela hainbeste haserretzen. Dena den, begizkoa egingo dit, eta hala bada, akabo. Eta lan bada segertatuko jatzua. Ba, suposatzen dut... bulegoko lanik astunenak emango dizkidala. Bueno, ez esain eskorra izan. Da, zure nagusia denporazko daroia bulegoko lanik astunenak zeuri bialtzen beti. Hori badakit. Asto joan eta mando etorri. Suposatu aditza gehiegitxotan erabiltzen dugu. Suposa dezagun ez dela haserretzen, esan ordez, jo dezagun ez dela haserretzen, edota demagun ez dela haserretzen, esan dezakegu. Honek nire amaiera suposatuko du, esan beharrean, honek nire amaiera ekarriko du, esango dugu esate baterako. Nire nagusiari deitu diot, esna egongo zelakoan eta ez dit telefonorik hartu. Ba, orduan azkenean txartortuko dutzen, Ara bestea, pertsona baikorra zinelakoan nengoen, eta hemen ez dago itxura handirik, Bueno, olakutan obada, ja, apur bat errealista izan. Bueno. Demagun nire nagusiak ez duela mezua jasotzen. Bueno, jasoko ez da, ba? Jo dezagun telefonoa galdu duela. Bai, nahi behizeu. Ba, nik uste dut ez dela inzaia baten batek telefonoa lapurtzea. Baina, Kerman, zeta zaiz pentsaten, bai? Bai. Nik neuk lapurtuko diot telefonoa. Ze, mezu batek ez du Kermanen amaiera ekarriko. Ez horixe. Eta gainera, bulegoko lankideak koldar hutsa naizelakoan daude, baina kontrakoa erakutsiko diet. Hor, Kerman! Ikusi dugunez, ustea adirazteko honelako esaldiak botatzen ditugu. Lankideak koldar hutsa naizelakoan daude, edo beranduegi delakoan nago. Bestalde, suposatu aditza gehiegitxotan erabiltzen dugu, adibidez. Suposa dezagun ez dela haserretzen. Hori esan beharrean, demagun ez dela haserretzen esango dugu, edo jo dezagun ez dela haserretzen. Argi geratu baldin bada, betikoa, honekin edo arekin, baina egin.